segundun zain, hortxe lehenengo txandan. Kastreña, Santurtzi, Zarautz eta San Pedro Tarra. Hogei segundu einde, estropadi martxan. Lehenengo kaletik Kastreña, bigarrenetik Santurtzi, hirugarrenetik Zarautz eta laugarrenetik San Pedro. Gaur luze iluzia boga, gaur ondarru. Hogeita, amabi, garren, ondarruko banderi. Eta ziabogako denborak egon aurretik, aprobetxako emakumin gipuzkoako emakumezkun. sartu da. Eta hortxe
Pedro. Eta bakarri falta da, Astreña sartzi. Eta hortxe, zarautzen denbori 20 minutu, 50 segundu, eta 26 eguneneko. Ientrak, Castro, Osondo. Itxusu penpainin esku. Eta bigarren txandi, martxan. Horixo leketxarra deustu eta Hondarribi. Eta 20 segundu. Estropadi martxan. Lehenengo kaletik Horixo, bigarrenetik leketxarra. Hirugarrenetik deustu. Eta laugarrenetik Hondarribi. Darruko eta Mabigarren bateri, Mahala Sarixe. Zarautz eta Horixo denporan zeagutan dabiz. Hortxe, zein baino zein, leketxarra eta deustu. 100 metro eskaz. Ziagoa. Ia. Abertxalo horrek, en fin, bai. Danak merezidabe gaude. Ia hortxe, zein sartzen da harina. Deustu hola leketxarra. Dau deustu sartuko dela, Ziaboga leketxarra baino lehenagoa. Zabalagoa Ziabogi deustuk. Horixo be Ziabogi hartzen. Eta Hondarribi laugarren kaletik. Deustu leketxarrai isegundu, behatzi Xiamar Horixoi, eta Hondarribixea jogeta bitxi gora. Tiempos en segunda Ziaboga. 10 minutos, 2 segundos para Deustu. 10 minutos, 4 segundos para Cerro. Polio ha marcado un tiempo de 10 minutos, 12 segundos. Y Hondarribi ha marcado un tiempo de 25 segundos. Deustu, 10 minutute segundu. Horixo jogeta behatzi eta berrogeta bi Hondarribixai. Leketxarrak egurrin. Ia hortxe, zein baino zein. Egibizan, Leketxarra. Eta Deustu. Leketxarrakon, Deustu bai lau segundu. Osme bai. Ia Leketxarrako txe. Eta azkaniko palada, gala botilak, animo! Erain!
Olitz estropadik gauzek etxarrak Ondarru. Hogeita behatzi egin etxarrak. Horixe hortxe. Horixe otra ibetxalo mutilak. Hori. Erto. Enain. Barbari. Venga. Zorutzi zorutu gehiago berrizan dabe. Eta Ondarri bibe bai. Hone mestik itxia eta hone betxalu mezi dabe, Ondarri bi. Eta listo Ondarri, berrotera zurixe bai maitxik altza dabe. Txosuke bai listo. Irudien txapia zitxia. Eta itxia, Pedreña, Ondarru, Donostiarra. Segundu egin emonda gero, hortxe dakau, Ondarruko eta bigarren banderako hirugarren txate. Leheneko kaletik eta isa, bigarretik Pedreña, hirugarrenetik Ondarru, eta laugarrenetik Donostiarra. Eta hortxe Ondarru getaixai 10 segundu, Pedreñai 10 eta Donostiarrai 14. 220 metro falta dizenin, ziaboga. Ia motella, ganimo. Gauzan dizenidu Ondarrunde. Eta 12 garren bandera honetan. Ziagugatik urten da Ondarru getaixai 10, 12 Pedreñai eta Donostiarrai beste 12. Gauza, eurre? Bueno, boten amaitzeko da. Ondarru, denpora bigarren ziabogan. Ondarruntzako denpori, 9 minutu eta 50 segundu. Getaixa, 10 minutu, exacto. Pedreña, 10 minutu eta segundu bat, eta Donostiarrak 10 minutu eta 2 segundu. Tiempos en segunda Ziaboga. 9:50 para Ondarroa. 10 minutos exactos para Getaria. Pedreña, 10 minutos, 1 segundo. Y Donostiarra, 10 minutos, 2 segundos. Eta Ondarro burun, eta Pedreñai, hogeta behatzi. Ia turrunak eta ontxe joabidiz, turrunak eta Getaixai 14.
9 segundure. Gaur Ondarrun irabazi, Ondarruko Antiguako ama. Hortxe, Iñigo Larrinaga, Asier Irueta, Itzol Elu, Josu Elu, Iban Martínez, Asier Peña, Patxi Martín, Xavi Azkarate, Jon Irioto, Jon Arrizabalaga, Mikel Goenaga, Ioriz Lazarte, Iñaki Elorrieta eta Goitzon Arrasate. Soixo Nabotiak. Ez da gaurko, den neguko bihar guzti, da eguneroko bihar guzti. Ondo, ru, ru, ru! Ru, ru, ru! Bueno, hartu banderi. Zunbeltz, bara sasoi Ondarruai gauza hona pasateko beta. Zunbeltz bedial bueltan eskutik. Ondarruko banderi gaur, bide motza ingo dau. Hartu eta raun elkartea. Ordu Iñigo, oso ondo Iñigo. Ondo, ondo. Alkati asko bai, alkarbe estarteatu. Eta astinku banderi gero. Dios. Hori, hori, hori. Herri oso batek garaipena. Azteño Iñigo. Azelako kolori gaur Ondarru. Ondo, ondo. Ondarrun esaten da morun, esase, famau. Famau. Eta gogoratu, Ondarru bindako denpori gaur, 20 minutu, 5 segundu, eta 76 ehuneneko. Hortxe, banderi da bela, Iñigo eskutan. Ia mutilak, danok, zeuen zaingaz. Hori, hori, hori. Ru, ru, ru. Ru, ru, ru. Ondo mehaz itxago. Azelako urte.